nola ikusiko litzateke teknologia femeninoa. Uin Ultramoreak podcasteko gidariek zuzenduta. Sabin Arana, ez sinetxe interneten irakurtako guztia, ez da Googleek esandakoan ere. Halako desastre aipuak gertatzen hasi dira. Googleen emaitzetako katalanaren agerpenaren jeitsiera izpide izan dugu. Robot TXT fitxategiak tarteko. Ramon Baxok, soziolinguistaren eriotza ere izan dugu izpide. Nanopastorala, Getariatik mundura, kontzeptu berria plazaratu dute. Selektibitateko azterketen aria sortu du Twitterreko erabiltzaile batek, eta ona ekarri dugu informazioa. Eta errobimania azkenik, errobi taldearen inguruan sortutako mugimenduak, ofizialistak, erreformistak eta disidenteak ditugu. Eta onaino gaurkoa. Esker.